Koronavirusaren ondorioz sortu den errealitate jakin honetan, Euskal Herriko mugimendu feministak urteetan hizpide izan dugun zaintza krisialdia agerian gelditu da. Zaintzaren kolapso hau egiturazkoa da eta horregatik ezinbestekoa da paradigma aldatzea. Egoera honen aurrean, gobernuak ez ditu erantzun kolektiboak emateko neurririk jartzen, erantzun indibidualetara mugatu dira. Hortaz, gure bizitzak ere individualista batean antolatzeari usteko garaia heldu da. Behingoz, bizitzak erdigunean jarriz eta ongizate kolektibo batean oinarrituz. Gure asmoa ez da egoera honi oztopoa jartzea. Krisi honek agerian utzi dituen egitura jasaezinak azaleratzea baizik. Neska gazteok jasaten ditugun zapalkuntzak salatuz. Kaixo, bigarren batxilergoko ikaslea naiz, eta gaur egun bizitzen ari garen egoeragatik ikasleak pairatzen genuen egoera prekario areagotu egin da. Internetetik etxerako lanak eta ikasteko gaiak bidaltzen dizkigute, baina kontziente izan behar gara euskal ikasle guztien egoera ez dela berdina. Guztiok ez dugula ordenagailu bat izateko ahalmena, edo gure egoera familiarrarengatik ezin ditugula klaseak horrela jarraitu. Koronavirusaren aurkako borrokak ez ditu beste borrokak zapaldu behar. Beraz, gaur inoiz baino gehiago ikasleon eskubidegatik borrokatu egingo dugu. Esan behar dent nik urtean zehar behintzat jasotzen den diru sarrera bakarra hori dela, partikularitatik jasotzen dena. Eta orduan nola, koronavirusan egoera honek sortu nan aria, ez duten baten partikularrak, eta, egia da kezkatu naizela behietaz, eta idatzi detela berra arazoik baka, baina betire, igual Londresa izatea, ez dut eskatu horren truke. Eta, orduan oain bilabetez oiru honek irauten arte, diru sarrerik gabe egon berko naiz. Eta hemendik atatze gehanean, ez da gendole biliko naizen. Merkatu batek online sekzioan lan egiten dut eta konfinamendua hasi zenetik lan-karga handiagoa daukagu eta eskari guztiak amaitu ahal izateko ia egunero lan-ordu gehiago sartu behar ditugu. Enpresak bere aldetik prebentzio neurri batzuk hartu ditu, 350 pertsonatara mugatu du bezeroen kopurua eta langileoi zein maskarilla eman dizkigute eta plastikozko zati bat aurpegia babestu ahal izateko. Ni unibertsitateko ikaslea naiz. Momentu hoketan nire klaseek aintzinez egitzen dute, baita ebaluazio epeek ere bai. Eta erran beharra dut, etxetik egin behar den lana delako eta ezoiko egoera honetan, estresak eta lankargak goiti induela. Hortaz gain, orain arte bizi nintzen pisuko alkilerra pagatzen segitzen dut, eta nire bertso kezketako bat, kursoa normaltasunez aintzinet eramateko nuen udeko lana, ostalaritzan egiten nuena, momentu hoketan kolokan dagoela da.